Oain dela 2 urte genuen auzoko 25 urte ditu zituen, eta aitzaki horrekin festa txiki bat antolatu genuen. Eta holako arrakasta dukizun ikusi genuen oso ondo batea zala, esan genuen urtero igualez, baina 2 urtez behin oso ingo zala bezala ditzen genuen, da 2 urte pasaia eta hemen gaude, berriz jendea juntatu geha eta hortxe, hemen gaude. Duela 2 urte izan zen, Jurre auzoa garrik eta urten erabaki dugu, bai polideportibo Zarra, Zana eta beste Jurrea gonbidatzea. Eta eguna hasi dugu Dianakin, auzoko hartu du parte. Gero egite umen jolasak, 3 bider bai futbola eta bai saskialoia. Eta hain ikusi dezakezuen bezala, auzo bazkarin gaude. Eta gero egiko dugu, berazuko fakik prestatizkigu txampik, orduan txampi jaztak edo egiko dugu. Gero afaria, bakoitzak etxetik ekarretako, eta gero bukatzeko guatekea. Hemen auzoko DJ batek prestatuta eta bere kuñatuak. Azkenen 120 bat pertsona juntatu geha. Oain dela 2 urte geixo izango ginen, baina espero baino jende gehiago, azkenen juntatu geha, 120 bat pertsona bai. Aitzaki horrekin juntatu geha askotan ez geha goten, da juntatu geha auzoko jende diferentea, bai heldugok, bai gaztegok, eta juntatuta giro polita sortzea eta hementxe gaude, giro honen gaude bai. Hegoaldia erdipurdikoko, baina jendea giro honen dago, gogotsu orduan. Uste nula baino beto egia zen, hasiera baten tike salmentatzen oso nahi, bukaeran unaiek esan du bezala 120 eta segulago giroa orduan guztua.